Babesleku antiaereoak, Astra eta TDG. Eskala handian pentsatu eta prestatutako esperimentu militarra izan zen Gernikako bonbardaketa. Erasorako plan zehatza prestatu zuten Gernikarako, gero, Bigarren Gerra Handian Europako beste herrialde batzuetan erabiliko zutenen antzekoa. Espainiako Gerra Zibilaren hasieratik, Euskadik bazekien herria babesteko baliabideak beharko zituela, izan zitezkeen erasoei aurre egin ahal izateko. Gernikan, 1926 urtean eraiki zituzten lehen babeslekuak, Urria eta Azaroa bitartean. Babesleku hauek, Talleres de Gernika izeneko eremuan eraiki zituzten biak. Gernikako bonbardaketa 1927ko apirilaren 26an burutu zuten, astelenez, azoka egunean. Egun horretako arratsaldeko 4:20 Andra Maria Elizako kanpaiek eta Astra lantegiko sirenek herritarrak ohartarazi zituzten, etsaien hegazkinak erasora zetozela. Abisua entzun eta batera, gernikarrak babeslekuetarantz egin zuten azkar. Beraietan geratu ziren bonbardaketak iraun zuen 4 ordu luze haietan. Babeslekuetatik kanpo, hondamendia eta triskantza ikusi zuten. Gernika zirtzilduta utzi zuten, eta herritarrek aukera bakarra baino ez zuten, beste herri batera joan bizia ahal izateko.